Gorkaren ezaugarri nagusia jakinguraz betea egotea da, eta Idekoko ordutegi malgua beti izan da aliatua beretzako. Bere lankideekin lanetik kanpo ere gelditzen da. Mendia, trekina, neguan eskiatzea eta udan bizikletan ibiltzea maite du. Baina bada oraindik esan ez dizugun zerbait. Ideko utziko du beste aukera berri batera hurbiltzeko asmoz. Faltan botako du laneko giroa, pentsatu, esperimentatu eta emaitza hobetzea exigitzen zion lan hori, eta noski, hainbeste ikasi duen profesionalekin harremana, izan ere, jakin mina duenarentzako, ez dago beste kurioso batzuen artean egotea baino hoberik. Orain dela urte batzuk, bere kurrikuluma utzi zuenean, etzekien zein erronkari aurre egin beharko zion. Ez da proiektu ezberdinei erantzuna ematean sentituko zuen motivazioa ere. Beti zuzendaritza eta lankideen laguntzarekin. Gorkak urte hauetako Idekoko lana dela eta lankidetza laguntza hitza azpimarratzen du. Gorka harro dago Idekoko historiako parte garrantzitsu bat izateaz. Zatoz Idekora. Etorkizunaren jatorriaren parte izatea proposatzen dizugu.